goizeko zeit erdiak dira, txikotak moliatik askatu eta itxasorantz abiatu denean itoitz. Uberarekin batera gelditu da atzean ondarroa, oraindik ere lotan. Lehen eguzkizpiek herrian noiz argituko zain. Berdeletara doa itoitz, Juan Ramon Badiola patroia gidari duela zubian. Kostaldetik asko urrundu gabe arrantzatzeko itxaropena du Badiolak, eta erne jarraitzen dio radararen pantailari. Urpean, berdel sardan noiz topatuko, aparejuak botatzeko. Izan ere, pintxoan harrapatzen dute berdela, eta ez sarearekin. Berriketan dabiltza Laurentzi Badiola eta Maximino Regueira arrantzale ondarrotarrak. Lanean hasteko agindua entzun bitartean. Kanpainarik erosoena berdelarena dela dio Laurentzik. Egunero etxean lo egiteko aukera ematen dielako. Tekniki berrezara, ez? Beste arrantzak eta baino, berdelana errezena izango da. Azian eskuz zirtzinen. Zeran eskuz? Eskuz. Gota, bat, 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 Kalatxoriak atzetik segika dituela lehorreratu daitoitz ostera ere ondarroko kaira. Uretan 10 bat ordu pasata gero. Orain arrenkajak lehorrera deskargatu eta berdel kiloaren prezioa finkatuko dute herriko kofradiako enkantean. Zara, ez dira.
bat dago sentimo presionara lotzeko. Claro. Bueno, está chato. Bueno, es que la otra marrero y que se quitsua, ¿eh? Bueno, está chato. Trapa es que yo, chemo, lo hacemos, claro.